lehen aldikotz, urte luzez, mundu guztiak pentsatzen du ezker independentistak irabazi ditzazkela hauteskunde autonomikoa. Eta arrazoia dute, irabazi daitezkelako. Horrek lagunak galdera bat egitera eramaten nau. Konturatzen zarete noraino heldu geran. Konturatu zarete noraino heldu geran. Gasteizen lehen indarra gera, Oionen alkatetza daukagu, Iruña gobernatzen ari gera, Gipuzkoan erretz irabazi genuen. Guzti hori egin dugu, Lapurdi Basen, Nafarroa eta Siberuan emaitzak oso importanteak dira. Herri hau martxan dagoen herri bat da. Herri honek badu xede bat eta xede horretan herri honek aurrera egingo du. Uste dut momentu berezi batean gaudela eta datozen 3 asteetan egin dezakegunak herri honen etorkizuna baldintzatu dezakela. Gaur Gasteiztik esan nahi dugu aldaketa politikoa hasi dela. Ziklo politiko berri batean gaudela.